Eta zein daue deituta greba egitera, danok, ez bakarrik langile garenok, gauza deituta langile guztiok, langabeak, pentsiodunak, emakumeak, gizonak, pertsona ezbitarrak, danok gauze deituta greba hau egitera, naiz eta aldi berean kontziente garen badauzela pertsona batzuk oso prekarizatua daudelako, euren enplegua dalako sektore batekoa ezin dana gelditu, baina zentzu horretan bai bilatzen dira grebara txikitzeko edo pertsona hauek grebarekin bat egiteko eta greba eurengana gerturatzeko eta elkartasun hori adierazteko bai, moduak bilatzen dira, bai adibidez, zaintza lanetan dabizen pertsonek zapi bat eramatia egun horretan, ezin dute greba egin, zerbitzu minimo, minimo maksimo horiek, 180ko zerbitzu minimo horiek betetzen egongo diran pertsona horiek, modu simbolikoan badabe bat egiteko, edo pikete formato diferente bat, elkartasun pikete edo deitu zaienak, zentzu horretan bai grebalariak eurengana gerturatzeko eta elkartasun hori adierazteko, babes hori adierazteko, orduan formatu berriak bai bilatzen dira, zaintza greba honek ekarriko da ben guztiari bai, danon artean ahalik eta onduen erantzuteko, Orduan bai ez da izango greba ohiko bat, bai ulertzen dugu greba politiko bat moduan, ez bakarrik enpleguari lotutako zeo zer moduan.